Eta 23 minutu utxeta bat txikitu du Atletico Madrilek Betis Sevillako Kartuja futbol zelaian Espainiako kopako final laurdenetako kanporaketako norgehiagoka izan da, eta aipatu moduan Txolo Simeoneren entzat izan da garaipena utxeta bost, egia esan gaitzeko errepasoa eman diote gaurkoan Manuel Pellegriniren taldeari. Amaikakoekin eta norgehiagokaren analisiarekin sartu aurretik, gogora ezagun, liga izan zutela bi taldeek aurreko asteburuan, batetik Betisek 2-1 irabazi zion Valentziari Kartujan bertan, eta Atletico Madrilek usna berdindu zuen Levanteren aurka Valentzian. Horregatik, Manuel Pellegrinik eta Simeonek onaiko amaikako hauen aldeko apustu egin dute. Batetik Pellegriniren taldeak 4-2-1-eko sistema ezarri du, Adrian izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Ruibale jokatu du eskuinegaletik, Valentin Gomezek ezkerregaletik, Bartra kapitaina eta Diego Llorente izan dira atzealdearen erdialdean, Marc Rokak eta Deosak jokatu dute Euskarri bikoitzean, Fornals izan da erdipuntan, eskuinaldetik Antoni jokatu du, ezkerretik Abdek eta goian Tximi Abilak. Atletico Madrile berriz, lau-biko sistema ezarri du, Muso izan da tepean, atzealdean lauko lerroan Llorente jokatu du eskuinaldetik, Ruggerik ezkeraldetik, Janko eta Pubil izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdia Koke kapitainak eta Barriosek osatu dute, Juliano izan da eskuinaldetik erasoan, ezkerretik Baena eta goian Lukman eta Griezmann. Epailea Soto Grado izan da, ez du aparteko lanik izan, eta partida ongi sartu da, oso ongi sartu da Atletico Madrid. Lehen da biziko minututik benetan oso sendo ikusi dugu Simeoneren taldea, eta egia esan sekulako taldea dauka, neguan ere ongi fitxatu du, Lukman fitxatu du, Vargas fitxatu du, fitxaketa onak egin dituzte oroar, eta hori gaur zelaian islatu da, horietako batzu gainera jokatu dutelako. Ia da, Betisek lehenengo minutu eta area zapaldu duela eta presioan sendo ikusi ditugula, baina Atletiko eroso ikusten zen zelaian, badakigu defentsan eta aritzeko talde oso sendoa daukala Simeonek, eta hori erakutsi dute lehen minutu horietan. Betisek ez dugu esango sekulako estuasuna sartu dizkionik, baina bai apur bat estutu duela, eta kasu horretan aukerarik garbiena behar bada Abdek eduki duena, sekulako kontrola egin du bularrarekin, eta hori Llorente ongi jaitsi dela. Marcos Llorentek partida ona egin du gaurkoan, oso sendo aritu da Madrileko eskuinegaleko jokalaria, eta hala ere Abderen hau jan egin du, izan ere Abdek aparteko kontrola egin du bularrarekin, barne kaldera sartuz, eta gero roska hori edo eman dio, baina kanpora joan zaio Marokoko jokalariari. Eta horixe izan da Betisen abisu bakarra, ez da, saiatu da gehiagotan Antoniren bitartez, baina Atletico Madrid sendo zen atzean, eta 12. minutuan aurretik ere abisuren bat edo beste emana zuen, baina Kokeren pase baten ostean Hankok gola egin du. Hori izan da golfesta ireki duen gola Jankorena, hain zuzen ere Atletico Madrilentzat albiste onak ziren hauek. 12. minutuan aurretik jartzea beti ona da, baina oraindik ere partida asko geratzen zen, etxetik kanpo jokatzen ari zen Simeoneren taldea, eta horrek beti badakigu errespetua ematen duela, errespetua ematen diola edozein talderi, eta hala ere jarraitu du mehatxatzen, jokoa erabat kontrolpean izan du, Betis baloiaren atzetik ibili da, sekulako jipoia eman dio Atletico Madridek hortikane aurrera. Betiseko jokalari garrantzitsuenak Tximi, Antoni ez dira agertu ere egin. Antonik izan ditu pare bai jokaldi, baina oroar oso desagertuta ibili da, ez du gune arriskutsuetan baloirik jaso, eta hori egin batean Atletico Madrilen meritua izan da. Azken hilabete hauetan atzealdean sekulako hobekuntza egin du Simeoneren taldeak, eta horren isla da azken partidetan oso gol gutxi jasotzen ari dela. Eta 30. minutuan iritsi da
Mateo Rullerik ezkerregaletik egindako jokaldia, Lukmanek hasi duena ze partida jokatu duen Lukmanek, Atalantatik 40 milioiengatik fitxatu du Atletico Madridek, eta egia esan sekulako partida jokatu du gaur, aurrekoan ere 20 minutu jokatu zituen Levanteren aurka, baina gaur hasieratik eta erakutsi du zer eman diezaioken talde honi, barnekaldetik jokatzen duen jokalaria da, baina abiadura du, kalitatea du, area zapaltzeko gaitasuna, eta partida bikaina egin du eta Ruggeriri berak eman dio pasea, eta ondoren Ruggeri Juliano area barruan ia bakarrik zen, eta huts eta biko hau kolpe gogorra izan da, beti sentzat, azken finean beti huts eta batekoarekin atseden aldira joatea beste modu batera ikusten dituzu gauzak, baina hori hor geratu izan balitzez Atletico Madridek gehiagorako gogoa zuen. Jada Betisera bat ondoratuta zen, eta 37. minutuan Barriosek Lukmani baloia eman, haze jokaldi egin duen kasu honetan Antoine Griezmannek, hor poz hasi duen jokaldia, Lukmanek kontrola barne kaldera egin, lurrean utzi du Betiseko atzelaria, uste dut Valentin izan dela, eta ondoren barne kaldera egin, berak baloia mantendu eta azkenerako sareetara bota du. Honelaxe amaitu da lehen zatia, jada partida itxia zegoen lehen zatia amaitzerako, eta zerbait aldatzearren, hiru aldaketa hirukoitza egin du Pellegrinik 45. minutuan, atxeden aldian Bartra, De Osa eta Tximi Abila kendu, eta Angel Ortiz, Nathan eta Fidalgo atera ditu. Mar Bartrak partida kaskarra egin du, bai Bartrak eta bai Llorentek, azken finean Atletico Madrilen ez dute edo ez dira gai izan Atletico Madrileko aurrelariak ongi tapatzeko, eta gainera esango nuke oso maila apalean aritu direla biak ala biak duten esperientziarako batez ere, baina gaur alaxe egokitu zaie eta Atletico Madrilen meritua izan dela esango nuke, behin eta berriro diot, azken finean jokoaren alde guztietan aritu dira oso fin, oldarkor presioan ere, baloia ikusgarri mugitzen Lukmanekin, Griezmannekin, eta gaur teoria mailan behintzat, partida are zailagoa zuten, azken finean espaitzegoen Julian, espaitzegoen Sorloz, jokalariak falta ziren, baina hala ere Simeoneren taldearen erakustaldia apartekoa izan da. Eta, Bartrak, De Osak eta Tximik, hirurek ez dute ia agerpenik ere izan lehenengo zatian, Tximi zen behar bada hor gehiena eduki behar zuena, baina ez du eduki, eta bigarren zatian ere Ortizek, Natanek eta Fidalgo mes gaiztoa bizi behar izan dute, eta ez da erraza horrelako testu inguru batean irtetea, Pellegrinirentzat ere etzen erraza izango noski atxeen aldian jokalariak motibatuta mantentzea, azken finean huts eta hiruko emaitza oso gogorra baita, baina Atletico Madrilentzat gau argia, gau distiratsua izango zela zirudien 49. minutuan Pablo Barrios lesionatu den arte. Pablo Barriosek partida bikaina jokatu du, oso ongi aritu da, zelai erdian gainera autoritate handia erakutsiz, baloia jasotzerako garaian, erasora joaterako garaian, oro ere denboraldian fintzebilen, baina baloia gidatzen ari zela min hartu du, eta oraindik ere Atletico Madrilen osasun agiriaren zain gaude, baina badirudi honek asteak iraungo dituela, eta ez dira bat ere albiste positiboak Atletico Madrilentzat, izan ere orain egutegi nahiko kargatua dauka Simeoneren taldea, kopa izango du, liga izango du, txapeldunen liga, eta Barrios bezalako jokalari bat galtzea, noski beti mingarria da, ezta. Bere ordez Jimenez atera da, Jimenez ez du hasiera ona eduki, egia da, jada Atletico Madrid apur bat erlaxatua ere bazegoela, eta hor beti saiatu da batez ere Jimenez kokatu den eskuinegal horretatik min egiten, baina ez du inondik inora lortu, eta azkenerako Jimenezek ere kontrolpean izan du, gerora hobetu du gainera,
baloiren bat edo beste ongi moztu du, eta, bueno, 62. minutuan Lukmanek sekulako pasea eman dio Griezmanni jokaldion baten ostean, eta Griezmannek lehen zutoinetik nik uste hemen Adrianek zertxo bait gehiago ere egiteko beta bazuela, baina ez du lort. Baina Griezmannek indarrarekin eman dio baloiari, indarrarekin jo du, eta ondorioz sareetara joan da. Utz eta lau, jada jendeak hartu jatik alde egiten, betisera bat besoa jaitsita, jokalariak burumakur, eta bai, alaxe egotekoa zen, ilusio handia zegoen azken finean Betiseko zaleen eta Betis inguratzen duten guztien artean Kartujan, naiz eta Atletico Madrid izan etxean jokatzeak beti ematen dizun gehigarri hori, ez da, batez ere kanporaketa batean, baina gaur realitatea Atletico Madrid erabat gainetik pasa zaiola izan da. 76. minutuan aldaketa hirukoitza egin du Simeonek, Giuliano, Llorente eta Baena kendu ditu, Giuliano partida bikaina egin du, gola sartzeaz gain sekulako burua usteak sortu dizkio ezkergal horretan Valentini, gune guztietan zen, beti bezala sekulako sakrifizioa erakutsi du taldearengatik, eta partida bikaina Giulianorena, Llorenterena ere aipatu dugu. Llorentek ere partida oso ona jokatu du, leku guztietan zegoen, jaitsi behar zuenean jaitsi egin da, igo behar zuenean erasoan, denboraldi ona burutzen ari da Madrileko jokalaria, eta gaurkoan ere alaxe izan da, eta Baena, ez da behar bada beste bi hauek bezain beste agertu, barne kaldera eta sartzen saiatu da, hortik gero baloiak sakonean sartzeko, baina oro har berak ez duela asmatu esan nuke, eta Nahuel Molina, Rodrigo Mendoza eta Almada atera dira. Hiru hauek lortu dute behintzat emaitza hori, emaitza mantentzea baino gehiago, azken finean jada Atletico Madrid ez zegoen ez, erasora joateko, baizik eta beste zerbait eskatu du Simeonek, horregatik ere izan dira noski aldaketak atsedena emateaz gain, eta minutuak aurrera zioazen, Betis saiatzen ari zen ez, behintzat orezko gol hori edo sartzen, baina gauzak hain aldrebes hasten direnean normalean eraginkortasuna edukitzea ere zaila da, eta 73. minutuan Antoni eta Fornals funtsezko bi jokalari kendu ditu jada atsedena emateko, jada ezpaitzeukan ezertxo ere egiteko Pellegriniren taldeak. Antonik partida diskretua jokatu du, egia da agertu dela batzuetan, egin dituela pare bai jokaldi arriskoa sortzeko modukoa, baina orokorrean gutxi ikusi dugu bere aldetik, eta Fornalsek ere hasiera izan du aukeraren bat edo beste, baina oro har gutxi ikusi dugu area inguruan oso lotuta, eta euren ordez Rikelme eta Altimira atera dira, hauek ere testu inguru zailean eta ezin ezer egin. 79. minutuan Lukman kendu du, aipatu dugu ze partida jokatu duen Lukmanek, Atalantatik 40 milioiengatik fitxatu, eta ze partida, bere postua ez den leku batean teoria, baina abiadura du, izkin egiteko gaitasuna du, area barruan ere fin moldatzen den jokalaria da, eta Atletico Madridi nik uste lesioek eta guztiak errespetatzen badiote mintzat asko emango diona, eta zeresan handia emango diona, eta bere ordez Vargas atera da, honek ere debuta egin du, oker espaldin badago, ez da aurrekoan jokatu zuen, baina minutuak ere ongi baliatu ditu, eta jada, hause izaten da ez, 5 gol sartzean, keinu hause egin ohi dute zenbaitek, hau egiteko beta ere izan du, Atletico Madridek izan ere 83. Minutuan Almadak gola egin du, jada partide ixteko gola, beti zentzatare humilazio handiagoa izan dena esango genuke, azken finean gainetik pasa zaio, sekulako egurra eman dio, beste maila batean, beste dimensio batean aritu da Atletico Madrid, beti gehiagoren bila presioan, eta azkenerako huts eta bost porrot mingarria beti zentzat, eta jada honen bestez baditugu Espainiako kopako lau taldeak, Bartzelonak lortu zuen sailkapena Albazeteren aurka aste artean, Atletikek Valentziari irabazi egin zion Mestaian, Realak ere Alabesi irabazi egin zion Mendizorrotzan, eta gaur Atletico Madrid Betisi Kartujan irabazi ostean, Bartzelona
Atletik Reala eta Atletico Madrid izango dira biharko final aurrekoetako zozketa horretan. Ikusiko dugu ea zer ematen duten zozketek, datorren astean, astearte eta asteazkenean jokatuko dira joaneko kanporaketak, gogora ezagun finalerdietan joaneko eta joaneko eta itzuliko partidak izaten direla, eta beraz ikusiko du Euskal taldei, Realari eta Atletiki, zer ematen dien biharko zozketa horrek. Gogoratu, Betisek Atletiko Madrilek 5 kartujan.